Konpasa denboraren antolakuntzaren oinarrizko egitura da. Bere ezaugarriek eta antolaketak erritmoaren sekuentziazioa zehazten dute. Hiru dira oinarrizko konpasak. Bi bider lau, hiru bider lau eta lau bider lau. Eta era artifizialean guk asmatutako ariketa batzuen bitartez, eta baita era naturalagoan ere, gure ohiko bizitzan nola agertzen diren aztertuz, landuko ditugu. Hasteko, konpas binarioa barneratzen aleginduko gara. Orain, sokasaltoan arituko gara. Laguna, gonbidatu sokasaltora. Sokasaltuan lagunarekin eskutik. Hiru lagun sokasaltoan. Bi lagun eta beste bat sokasaltoan. Segi sokasaltoan. Sokasaltoan besoak gurutzatuz. Orain beste objektu batzuez baliatuko gara. Pilotaz. Gorro ez. Orain musikaren konpasa aurkituko dugu eta gorputzaren mugimenduez lagunduko diogu.